Bai, aitortzek, gazte martxatan ez legalki jokatzen. Azkenengoan, autobusa galdu nun da behaldu iritsi nintzen amaiurrean. Baina, bueno, egia ezan postu nintzen. Hala, ba, bai horretik hasi nun martxak. Ta gaina, eta partaren izan asko honek hau. Lesio bat asma honun da antolakuntzako furgonetan eman ninduen. Ta banderolan ingurun ze, baldak azu zehoze esateko? Jode, hori enu nahi ba ezan, eh? Ba, bueno, ba, banderolakin hasi nintzen martxan, baina zeituen ekaun nintzen. Eta bide bat zerrian laganun, disimuluan. Behintzat gara zin, ondo pasatzen nun, ez da? Bai, oso ondo pasatzen nun. Zurito batzuk hartu nitun, zure hau nintzen, da gero bat. Eta turnua? Turnua? Zer turno? Gero behintzat kanpineko esterila guztu hartu zen nun, ez? Esterila, kanpina... Jo, ezke da, hotel bat egon nintzen. Zenekin? Jakingoa nu... Eta azkenengo eguneko ekimenak? Azkenengo egunean ekimenak zeuden? Ba, baina egun. Gazte irautzaile eta koherente bazea, ez da? Bai, gazte martxatako naiz.